zera, zuke dira. Ego, opak edira, balante, balante, poetatek jakie balante. Si, te vamos pronto. COVID-19aren pandemiaren ondorioz, gobernuak deklaratutako alarma egoeraren ondorioz, kazetaritza funtsezko zerbitzutat hartzea ekarri du. Hala ere, esentzialtasun horrek ez du eraginik izan komunikabidetako profesionalen lanean. Zehazki, erreportari grafiko hoi, kirol eremuetara sartzeko debekua ezarri zaigu. Kirol kluben entrenamenduen informazioa kubritzeko orduan. Gainera, La Ligak eta Kirol Kontseilu Gorenak pool erregimenean erabaki duten estaldura grafikoari uko egiten diogula gehitu behar dugu. Bai entrenamendu eta bai etorkizuneko lehiaketako ofizialeko partidoei dagokionez. Erreportari grafikoentzat bidegabea da La Ligak lehiaketa ofizialeko kirol ekitaldi horien estaldura eurek kontratutatuko argazki zerbitzuen agentzia bati bakarrik eskaintzea. Horregatik, guztiagatik honako hau eskatzen dugu. Kirol Kontseilu Gorenak eta La Ligak segurtasun protokolo bat koordina ezatela kazetari grafikoen sarbidea bermatzeko, funtsezko zerbitzu gisa lan egin ahal izan dezaten. Ez dago laguntza hoberik informazioko profesionalei lan arrastea baino. Horrela, kaleratzeak, erteak eta freelance lankideen lan enkarguak murreztea saihesteko.